Kaixo, Iñaki Betagarri naiz, eta bueno, birra honekin, lagun batzuen birra da. Ospatu behar dut proiektu berri baten jaiotza. Pasaden udan Andoni García Martxinekin elkartu nintzen abesti berri batzuk egiteko, nire abestiak hain zuzen ere. Eta, bueno, hasi ginen lanean, ensaiatzen, biak akordeak ateratzen eta horrela, eta apurtxo bat egin genituen abestien ezurdura, ez? San Fermin, uda horretako San Ferminetan, joan nintzen Bendeta taldearekin kolaboratzera, eta gero geratu nintzen haiekin, eta bueno, entzierroa ikusi ostean, atiko batean, komentatu nion Ruben eta Enrikori ea proiektuarekin bat egin nahi zuten, edo ea zahar nahi zuten proiektuan. Beraiek baietza eman zidaten, eta bueno, orduan komentatu nien, geratuko ginela ikasturtea hasi bezain laster, iraila urrialdera, ensaiatzeko, ez da? Abuztu iraile bitartean, hasi ginen bajista eta trombonista bilatzen, eta justo iraila urrialdera basartu ziren Gonzalo, trombonista, eta Julen Barandi, bajista. Urrialdera hasi genituen ensaioak, eta hasi ziren, abestiak itxura hartzen, forma, eta, geratzen ginen hilabetero, iaia, etengabe, eta, urte osoan zehar ensaioak izan ditugu, eta orain badugu gutxi gorabehera diska eskutartean. Baditugu 10 abestiko diska, eta argia ikusiko du datorren Durangon. Irailean diska grabatuko dugu, irailean Jagoba Ormatxeren eskutik, hau da, berak produzio lanetan ibiliko da, eta musika mota izango da, ska nolabait oinarria izan da, beste musika batzuei ere helduko diogu, ez da? Adibidez, hardcore, rocka, reggaea, baina ska puntu hori badauka. Gogorarazten digu beste talde batzuk edo nolabait gure atzean izan ditugunak, baina nire ustez ere baita ere zertzela da edo berriak badaude. Eta, apurtxo bat komentatzea arren, esango nuke izena kostatu zaigula erabakitzea, eta izena izango da modus operandi. Badakigu modus operandi nahiko erabilia dela, baina gu apostua egin izan dugu izen honengatik, sinisten dugulako gugan, eta bitu. Ez dakit nolako izen gehiago den gure ibilbidea eta zenbat orainokoa, baina gu hasiko gara eta hasteko gogo handia daukagu, eta izena aukeratu dugu. Beste bat zegoen, badakizu, besterik gabe. Eta ilusioz beteta gaudela esan behar dugu, gogo itzelak ditugula kale ateratzeko eta estenatokitara igotzeko. Ni badara matzat urte batzuk estenatokitara igo gabe proiektu berri batekin, eta nik pozarren nago egia esateko. Eta naiz gehiago luzatuko, egia esan, Durangon diska aurkeztuko dugu, diska egongo da salgai, eta Durangon ere zuzenekoa izango dugu. Gora zuek, jarraitzaile guztiak, eta gora modus operandi.